Aukusen presentazioan egon ziren Joe Biden, Boris Johnson eta Australiako lehen ministroa, Scott Morrison. Eta Joe Bidenek hitz egin zuenean, eta beha, tokatzen zaion aurkezpen egitea, esaten zuen, lehen horrek esan duen bezala, eta ez zitzaion ateratzen Australiako lehen ministroren izena. Thank you, Boris. And I want to thank that fellow down under. Thank you very much, pal. Appreciate it, Mr. Prime Minister. Azkenean, prentsaurreko aurre hasi joan bezala, edo nun batetik txibatu zioten, edo bera gogoratu zen, eta ja esan zuen. Scott Morrisonek esan duen bezala.